Gure hildo politikon baitan, herritarren parte hartzea sustatu nahi izan, eta ez soilik parte hartzea modu konsultibo informatibon, baita nahi genuen, udalan erakitan parte izatea, eta hortako baliabide garrantzitsua eta aurrekontu dira, aurrekontu parte hartzaile kasu honetan, eta lehenengo saiakera bat egin nahi izan doa, herritarra behaiek, 30.000 euroko partida hori, herriko zertan inbertituko luketen egiteko, ez? Orduan antolatu dira 2 bilera, lehenengo astean izan zana, eta hor oinarri-oinarrin intzian herritarren ekarpena jaso, eta astebeteko tarte honetan bideragarritasun ekonomiko, legala eta teknikoa eta dena aztertu da, eta bain bigarren bileran, 30.000 euro horietan sartzeien proiektu gauzatzeko konpromisoa betekoa. Naiz eta 30.000 euro hauek inbertsioetarako bideratutako partida bat izan, egia esan herritar anitzak etorri zian eta ekarpenak anitzak izan zian. Aurkeztuko dana da alde batetik balorazio ekonomikoa, hor nolabaiteko egintzian ekarpen horiei nolabaiteko marko juridikoa eta legala eta ikusia, eta baita batez oinarritu da kosto ekonomikotan, ez? Orduan garda ekartzen deuna da proposamen guztik ekonomikoki desglosatuta, ez? Eta orduan garri izango gana da 30.000 eurora arte desglosatutako proiektu hauek zein aukeratu. Udala konpromisoa hartu dula, nahiz eta 30.000 eurokin ez iritsi, bilera hauetan atera dian ekarpenak, udala konprometitu da 2015an zehar diru baliabidea baldin badauzka, baliabide ekonomiko baldin badauzka, garra atea dian edo prozesu honetan atea dian proiektuek izango dutela lehentasuna.